Hombre, helburua da behingoz emakume talde indartsu bat sortzea, ez? Guretzat oso garrantzitsua da, gaur uste dut egun polita dela, zatik Euskadi Muriasen barruan, proiektu barruan, emakume talde bat sortzen da, eta benetan oso pozik, hemen gaur batera goteaz. Kolaborazio honen helburua izango litzateke gure taldea izan den Bizkaia Durango indartsu geratzea eta horrela Euskadi Muriasen laguntzarekin Euskal Herrian talde erreferente bat bilakatuko zen eta emakume txirrindulari guztien eredu izatea izango da helburu. Azkenean, etorkizunera begira, benetako proiektu indartsu bat sortzea, ez? Nik uste dut derrigorrezkoa dela, gure helburua betiko hori izan da, eta lehen esan duten moduan, benetan posik egoteko eguna da, zeren proiektu honen barruan derrigorrezkoa zen emakumezko talde bat sortzea, helburu horreik gero etorkizunean lortzeko. Ondorio politenetako bat izan daiteke, kanterarekin lan egin eta gero hortik txirrindulari euskaldunak atera eta etorkizun batean Euskal Herri mailako txirrindulari honenak bertan izatea eta nazioarte mailan talde konpetitibo bat edukitzea. Derrigorrezkoa usteo dela, gaur egun Euskadi proiektu baten, emakumezko talde bat edukitzea, eta batipat, beko lan hori ondo egitea, bai proiektu sendo bat edukitzeko emakumezko taldean eta bai gizonezko taldean. Taldea gutxi gora bera 12 txirrindulariz osotuta egongo da eta bertan egongo dira alde batetik txirrindulari gazteak eta gero baita sartuko ditugu esperientzia emango duten txirrindulariak gazte hauei erakusteko. Taldearen helburua izango da baita hemengo txirrindulariei 40 bat karrera uzi ematea eta horrela astiro maila horretan garatzen joatea.